Mila behatzireun eta larogeiko azarotik abendura, hotzetan eta elur artean, abiatu zen lehenengo korrika Oñatitik Bilbora. AEKak bizizuen egoera ekonomiko larria konpontzeko saiakera ero bat izan zen hura. Arineketan egiten zenez, jendea alfabetatzeko eta euskalduntzeko presa zegoela, eta erdalduntzeari galga jarri behar zitzaiola adieraz zezakeen. Horixe idatzi zuen Julen Kaltzadak duela bi urte Berriako zutabean. Urte hartan bertan hiltzen Kaltzada, euskaltzale konprometitua. Korrikaren sorreran parte hartu zuena eta 20garrenean ere bidera atera zena, lekukoari helduta. Ideia eroark 39 urte bete dituenean, oraindik arineketan joatea dagokigu. Orduko urgentzia alfabetatzearena zen, gaurkoa erabilerarena. Segi arineketan, segi korrika. Geure buruarentzat galga gogorragorik ez baitago, dena eginda dagoela pentsatzea baino. Zaratzako Laino beltzak ibelea.